Ni aritz naiz, eta liburu xamar batez hitz egingo dizuet. Maitasuna zailegia da. Liburua Andres Guerrerok ilustratua eta idatzia da. 2018ko urtarrian atera zuen Begiko argitaletxeak. Andres Guerrero Cáceresen jaio zen 1978an. Hainbat lan egin ditu adibidez, Apalosa eta Nomas Eskobas. Liburua hasiera batean gaztelania idatzita zegoen, eta bere itzultzailea euskerara Joseba Santxuri arte da, Bilbon jaioa. Liburua bere izena esaten duenez, maitasuna hitz egiten du, baina modu ezberdin batean. Ez du kontatzen bi maiteminduen historio klasikoa, ez. Hainbat historio kontatzen ditu, eta hauek gaur egungo maitasun ezberdinak kontatzen ditu. Edozein irakur dezake, ez du inporta zenbat urte dituen edo nola pentsatzen duen. Benetazko maitasuna nolakoa den kontatzen duelako. Liburuan, hiru maitasun mota nagusiena kontatzen ditu, filia, agape eta eros. Oso liburu ona da maitasunan edo sexualitatean galduta dagoen jendearentzat, beraien lekua bilatzen laguntzen diotelako. Eta ez bakarrik jende honentzat homosexualitatea zerbait normala dela erakusten duelako ere. Horregatik gomendatzen dizuet benetan denoi, edozein interneteko horrian erosteko 11 euro xamar bateo.